batek ere. Eta Londresen Olinpiar Jokoen segurtasunaz arduratzen den konpainia pribatuak ezingo du kontratua bete, inondik inorez gainera. 3.500 agente falta zaizkio alajaina. Segurtasunean diharduen munduko konpainia handienetarikoa da erantzulea. Eta zuzendariak gaur onartu du hutsegite lotsagarria egin duela. Jokoen segurtasunaren ardura duen enpresak 10.000 langile jarriko zituela hitzartu zuen, orain dio 7.000 izango bituela gehienez. Zalantza handiak daude zenbat langile izango bituen, izan ere asko ez dira azaldu ere egin azken egunetan. Gaur bertan BBCek dioenez, 300 espero zituzten toki batean, 20 baino ez dira azaldu. Enpresaren arduraduna parlamentuan izan da batzorde baten aurrean azalpenak emateko. Hutsegite lotsagarria dela onartu du, baita abarkamena eskatu ere. Nazioarteko enpresa handia da arazoen iturburua. Mundu osoan 650.000 langile bitu. Gaur gezurra dirudien arren antza Olinpiabetako kontratua marketing operazio bikaina zelako sinatu zutela esan dute. Jokoen segurtasuna ez da lan makala inork ez dio ukatu. Milaka langile behar dituzte eta segurtasunean lan egiteko kontrolak zorrotzak dira oso. Eta gainera lan kontratuak oso laburrak aste batzuetakoak baino ez. Ulertu ezin dena da agindutakoa ez dutela beteko hain berandu aitortzea. Eta kanpoan segurtasuna eztabaidatzen zuten bitartean, kalean taxistak protestan ari ziren. Olinpiabetako gonbidatuek soilik erabilial izango dituzten bideak jarri bira Londresen eta beraiek ere erabilial izatea eskatu dute. 2 hildako eta 19 zauritu izan dira tiroketa baten ondorioz Kanadako Toronto hirian. Ezbeharra goizaldean gertatu da. Etxebizitza batean ospatzen ari ziren festa batean hain justu ere. Erasotzailea tiroka hasi da eta emakume bat eta gazte bat hil ditu. Adingabeko bat ospitaleratu behar izan dute aldi berean. Duela 6 aste beste, hildako bat izan zen Toronton ere beste tiroketa batean. Eta Zelanda berrian, sute baten ondorioz, meategi batean harrapatutako 28 meatzariak onik atera dituzte. Istripua atzo arratsaldean gertatu zen urregorri meatze horretan, eta 19 meatzari handik gutxira atera zituzten larrialdi gela batean babestu zirelako. Baina sorospen taldeek 7 ordu behar izan dituzte beste 15 meatzariak lurpetik ateratzeko. Istripua mehatzuluan zebilen kamioi batek su hartuta gertatu omen zen. 52 metroko etxe orratz bat kiskali eginda eta izu eragindu Istanbulen hango erdigunean. Ezbeharra, eraikuntzaren hozte sisteman arazo tekniko batengatik hasi da. Suhiltzaileek helikopteroen laguntza behar izan dute sua menderatzeko eta ez da hildakorik izan zorionez. Pola dorrea eraikin esanguratsua da Istanbulen. Luxuzko pisuak, bulegoak eta zenbait denda ere badira bertan. Donostiako udal gobernuko oposizioa isunak aztertzen